Enuen handik alde egiteko gogorik, Ernest Hemingway, fiesta 1926. Ernest Hemingwayk 1923an ezagutu zituen Nafarroa, Euskadi eta Errioxa. Horietariko hiriak, lekuak eta jendeak haren bizitzaren parte dira. Nobeletan, ipuinetan, gutunetan eta artikuluetan islatu zituen. Fiesta eleberrian Hemingwayk lurralde hoi eta bertoko bizimoduei zien maitasun sakona aitortu zuen. Kirolaren eta gastronomiaren zale, Hemingway ibili luzeak egin zituen Pirinioetan eta Igerian lasai kontzan. Mahasti artean atsegindu zen Txingudiko badiako lasaitasunaz gozatu zuen. Gozatu zuen baita ere arrantzaz, txirrindularitzaz, pilotaz eta arteaz. Eta zer esanik ez, harriturik utzi zuen gastronomia kalitatezko, aberats, anitz eta ugariaz. Lekuotan ezagutu zituen jendeekin harreman sendoa izan zuen. Zenbaitekin hilarterainoko adiskidetasuna. Hemingwayk eta Sandyak munduan ezagututako inguruen artean bazuten bat bakana, izan zitzaketen premia guztiak asetzen zizkiena. Lurraldeotan ezagutu bizi eta mamitu izandakoek erakutsi ziotenari esker ernaldu zen ark barruan zeraman idazlea. Lurraldeotan duzue munduan beste inon bizitzerik ez dagoen esperientzia hori.